Historia hau, Donostian kokatzen da. Famili bat, etxe batean bizi da. Inasi izeneko aiton bati zaintzen. Haren amona, Nikaragoan bizi da. Gaixo eta larri dago. Bioletak, Lonaren ama, Nikaraguara bidaiatu behar du. Joan aurretik, egun horreko bat ematen dio. Zer izango du barruan? Zerrez, Inasi ere gaixorik dago. Ospitalera daramate. Luna eta Daniela etxean bakarrik eratu beharko dira. Luna irakurtzen hasten da. Amonaren zenbait sekretu irakurtzen ditu, baina zer sekretu izango ote dira? Batzuk oso gogorrak dira. Adibidez, Nikaraguako ezegokitasun politikoa, gerrilleroak, tiroketak, baino beste batzuk ungarriak dira. Adibidez, Euskal Famili baten arren.